Gaba beltza, arimen gaua, gau beltza, adira guztien artean zein duzu nahiago. Ipuiai jarri genion gau beltza, orduan ja ingenuen gure hausnarketa gau beltza aukeratuko nuke. Urriaren 31 bitartean biran zaitugu. Espero zenuen rockerren moduan ibiltzea. Egia esan ez hainbesteako, herriz herri gabiltza, eta gero bai ikusten nahi gara urte guzti hautan zabalpen handia daukala, eta neurri baten bai parte txiki bat izango du hortan eragina, eta orduan ez genuen espero ez. Xaxatu ditzagun udalerriak. Zein ari da lanketa ona egiten? Nik uste nahiko orokorren nahiko lanketa ona egiten nahi dela herri asko, Nuke esango herri bat lanketa berezi goiten nahi da ni beste baino, ez? Ikustet hor, bai guraso batzuk, bai udaletxe batzuk, bai talde batzuk, ez? Gogokin, baina bai informazioa jasotzeko gogokin, ikastarotan jendea apuntatzea, itzaletan jendea etortzea. Orduan, garrantzitsua izan da hori, ez? Oinarri bat edukitzea, gero festoa antolatzeko, eta nik esango nuke nahiko orokorra dela, bai. Eta zein toketan nabaritzen duzu hutsunea. Ez da, aukera handiken irikita dago ez, Euskal Herrin zabaltzen nahi da, nahiko orokorren, orduan hutsuneek bai beteko diala uste. Aitortu daiteken beldurrik balduzu. Bai, beldurrak nik uste importante dela edukitzea ere bai, eta esango nuke igual beldurra heriotza behar daukatela beldurra.